Aurreko urteko abenduaren 3an, Euskal Herrian euskarazeko kideek prentsaurreko bat eman zuten. Zarauzko zenbait gurasok bereen haurrak euskaraz erregistratzeko ezintasuna zela eta. Hilabete batzuk beranduago, guraso horiek izan dute haurra eta gehienak aurre euskaraz erregistratu ezin geratu dira. Baina gaur, 2011ko ekainaren 13 astelena, Zarautzen euskaraz erregistratu den lehen haurrarekin izan gara eta noski bere gurasoekin. Hitzordua goizeko 11etan Zarauzko epaitegian izan da eta azkenik Iratzek eta Aritzek beraien alaba Lore euskaraz erregistratzea lortu dute. Iratzek esan duenagatik oso gustora daude eta ezinezkoa da postasun hau izkutatzea. Duela 3 urte saiatu ziren beren lehen haurrarekin, prozesua luzea izan zen eta 3 urte behar izan dituzte Lorerekin lortzeko. Bestalde, eskerrak eman nahi izan ditu Zarauzko epaitegiko langileei beren arreta eta laguntzagatik, eta nola ez behatokiko kideei. Azkenik, haserre agertu da Azpeitiko epaitegiarekin, beraiek egindako eskariari behin eta berriz uko egin baitiete. Berez, hil honetan bertan beteko dira 6 urte, legez aitorturik duena herritarrak erregistro zibiletan dozein tramite euskeraz egitea, baina ikusten dugu 6 urte pasa direla eta 14 autonomia erkidegoko 14 barruti nagusietan egiteri balin bazegoen ere, beste 230 herri geratzen direla, tramite hauek euskeraz egin ezin direna, ezta? Uste dut, Zarautzen lehenengo umea euskeraz erregistratzea gaur, herritarrek euren eskubideari uko ez egitearen ondorioa dela eta eurek egindako aleginari esker eta alegin horren ondorioz udalak berak emandako pausoei esker eta eurek jarri duten indarrari esker, lastima, Iratzek esan duen moduan beste hor taldean eta alegin hori egiten aritu diren beste herritarrek momentu honetara ez iritsi izana, baina eurek jarri duten aleginari esker, egin duten indarrari esker eta euren eskubideari uko ez egitearen jokabide eredugarri eta txalogarri horren ondorioa dela gaur egun bizitu duguna, ezta? Eta behatokiak egin duen gauza bakarra da, alegin horretan, herritarren alegin horretan bide lagun izan, herritarren bide lagun izan eta bide malkartsu horretan laguntza eskaini, besterik ez. Gaur bide bat ireki dute, Aritz eta Iratzek beste zoritxarrez gaur hemen egon ezin duten lagunekin batera eta bide hori baliatu eta euskaraz bizi nahi duen herritarrak ez etxi. Ezin duela etxi, lekzio hori eman digute, ezta? Euren jokabide eredugarriarekin. Besterik ez.